Itotako etorkinen berria bukatu zenean, itzali egin zuen telebista eta bista horman jarri zuen. Duela urte asko jasoriko zerbait gogora ekartzen saiatuko balitz bezala. Euskaldunok ere izan dugu hori bezain itsasarte latzik. Gerraostean, Gibraltargo itsasartea zeharkatzea bezain zaila zen Ondarruatik Angelurako bidea. Makina bat jendek egiten zueniez itsasoz Lapurdi aldera. Baten txikietan ere bai. Gure txalupan ibilitako batek, Fidelek, kontatu zidan hurrengoa. Landetako hondartzetan arrantzan ari ginela, bordelen sartu ginen txaluparekin. Fidel niregana aurreratu zen eta berarekin paseoan joateko gonbita egin zidan. Gainontzeko marinelak portuan utzi eta han nunbait zegoen hilerri batera eraman ninduen Fidelek. Hilerria itzela zen, gurutzez josia. Hantze borrokatu zen Fidel. Izan ere, iparraldera ihes egin zuen horietako bat izan zen bera. Baina Lapurdira iritsi bezain laster, Bigarren Mundu Gerrak harrapatu zuen gizona. Nazien kontra engaiatu zen. Bordeleko bataila izan omen zen gogorrena. Haragi zatiak etortzen omen zitzaizkion aurpegira. Gurutze zuriz josiriko larre berde hartan. Eguzkiak distirarazten zuen larre hartan.